dibertigarri eta interesgarria da. Eta horretarako zuen partaidetza ezinbestekoa da. Jolastu dezagun, mintza gaitezen. Zertarako, jolasaren bitartez familiako ohitura txiki baina garrantzitsu batzuk sortu eta aldatzen laguntzeko. Gurekin jolastu nahi? Kulunkan, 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 kulunkan. Gure bizitzako alderdi ezberdinetan euskara erabiltzeko ohitura handituko dugu. Eta horretarako jolastu egingo dugu. Astero esaldi bat iritsiko zaizue eta bertan jartzen duena egiten saiatu beharko duzue. Horretaz gain, eskulan bat proposatuko dizuegu familian jolastu ahal izateko. Euskara erabiliaz. Guk emango dizkizuegu materialak eta egin ondoren ikastolara ekarriko duzue egindakoa. Esaldi horiek zuen euskara mailaren araberakoak izango dira. Eta ziur gaude, emango dituzuen pausotxoak, zuen familientzat oso baliagarriak izango direla. Goazen guztio batera euskarari bultzada bat ematera. Eta gogoratu, euskararen herria